Ikasle baino ez dauzkagu, zorionez, batzutan, benetan. Eta, bueno, ingurun euskalduna. Txikia da, baina oso eskola anitza da, DH batxillerra lanbidezik eta danetari daukagu. Eta bueno, lehendik, HMH-en sartu aurretik, bagu ba geunkan ja batxillerren gure proiektu eleanitz propioa, txikia, gure txikitasunetik. Baina, hau agertu zanien, ba, bentzatu gendun, ba, igual gure helburu moduan izan barzala, eredu eleanitza DBH batetik abiatu eta batxillar bigarren maila arte eskaintzea. Hasiera-hasieratik oso argi uki dugu eredu eleanitza hautazkoa izan bazan gauza bazala. Ez ikasle guztiak derrigortu, bakoitzak bere sinesmen, erlijio, baliabide eta bar dituelako, baina hautazkoa. Eta bestalde batetik bai pentsatzen dugulako motivazio berezi bat. Ez behar da bela ikasle horrek ingelesa guk esan duten moduen, ikasle gora 185 euskalduna da, badeko guztorkin gitxi, baina oso ondo integratuak, eta orduen gure erronka esan ingeles maila, oinarrizko oinarreti dakarren ingeles maila hori indartzea. Frantsesare irakasten dugu, baina gitxitxu, naguk inglesare ekin dut zau. Ingeles ez irakastea da irakastea, bai hizkuntza eta bai ikasgaia horretan, ez daukagu zalantzarik.